Maider Usandizaga naiz, 28 urte dakot, eta oinatikoa naiz, rally mundutan nabil. Bai piloto eta kopiloto, batez be azkenengo 3 urte honek piloto moduan ibili izan naiz. Eta, aurtengo denboraldia zentrauko naiz gehiago kopiloto lanetan. Eta gainera, lurgaineko rallyetan ipini duzu fokua. Eder Zabalarekin ingo zu denboraldia, zergatik lurgainekoak, Maider? Esan da mora ez, 18 urtetatik azkenian rally mundutan, bai asfaltuan eta lurgainean bai ibili izan naiz. Eta, azkenian oso diferentia dira, ez? Asfaltoko rallyetan velocidade eta adrenalina gehiago egoten da, eta lurgainekoetan, velocidade gutxitxu hau, eto, ez dakit, ez? Eta, aukera hau eukin eben, ederrekin korriteko, eta, goguakin, aber zemuz baten dan denboraldia. Atentzioa deitzen doz, lurgainekoetan velozidadea ez dela hain azkarra. Beraz, eukiko dago beste zehozer berezisa, horren aldeko apustu baiteko? Bai, zona azkarrago egon badauz, baina gehien bada sensazioa ez, kotxia azkenian denbora osoan dantzan doia, lurgainean doia, ez da asfaltuan moduan kotxia denbora osoan geldi doiala, ez, diferentia dira. Zorian, inze behinen debuta, zemuz? Ondo ez, denboraldiko lehenengo karreria, gisa esan goguakin goia zen, aber ze moduz bango zen ikustera, tanteaitera, eta ikusi du aurtengo denboraldian nivela asko dauela, 40 kotxe izango gara Kopa Fokusian, eta gisa esan nahiko ondo fanzan, ze 12. postuan gelditu ginen, beraz pozik lortutako emaitzakin. Helbururen bat zehaztu duzue, Kopa Fokus hortarako? Printzipioz aldanik eta onduen ikia eta disfruta ikia. Zoriatik atzerago begira ipiniko gara, Tangerrera fango gara. Han egiten daue Txatarras Ride, izena oso kuriosua da. Han egonda Maider. Nolatan? Aurreko urtean ere primua egon zen, Txatarras Ride karrera hontan, eta bere bitartez karrera honen berri eukin eben, eta intriga edo interes puntu bat sortu nostan, ze karreratatik aparte ez, abenturazko karrera bat da. Orduan, hori interes horri abia puntu hartuta informaiten hasi nintzen. Gabon partian kotxe bat lortu geben, bertara fanal izateko, preparau geben, eta kopilotuakin batera, haizeakin batera, bertara fateko aukeri aukidu. 6 etapa eta 1680 kilometro, 80 kilometro, etapa horreikan. Nolakoa izan da? Hasiko gara teknikoki, etapak zelakoak zian, lekua. Egia esan gugoia zen sekula areietan ibili barik eta azkenian oso diferentia da, ez? Asfaltuan konduzio edo areietan konduzio. Orduan apurat fanginen aber zer datorren ikustera. Eta egia esan lehenengo bi egunetan, tanteaitera eta ikustera fanginen aber zer zan. Eta gero poliki-poliki, kilometruak inalaz eta ikusten zer zan bertakoa, soltaiten fanginen eta guztu hartzen hango zonairi. Eta azkenian, komento duten maura, ez da asfaltua da, gehien bazan gerrabila estiloko pistak, areiazko zonak bebai eta diferentia. Basamortu mobile zitzen? Bai, hori da, Merzugan egon ginen 4 etapa ingitun, eta areietan mobile ginen. Eta kotxerin neurrisa hartu orduko bukatu zen? Bai, hori da, azkenian solturia, konfiantzia hartzen goia zen einean, entera baino orduko azkenengo eguna heldu zen bai. 250 parte hartzaile, eta zuek 58. bukatu zebein, gainera esan dozazu emakumezko talde bakarra izan zinea. Bai, hori da. Parte hartzaile pila bat izan ginen, eta gisa esan lehenengo aldiz izateko nahiko gustora. Eta hoxen emakume bakarrak, ez dakit aurreko urtetan beste emakume talderik egon izan da, baina oso harro emakumeak bertan egotiatik. Eta gero nolako esperientzia izan da? Ze ikasteko aukeri emundotzue Txatarras Ride honek? Apur bat danetik, ez? Azkenian bi emakume fatiak beti suposau izan dau, oinarte behintzat betik euk izan du laguntza bai mekanika aldetik eta
eta apoio hori hemengo karreretan betik euk izan du, eta ara fangara izea eta bisok bakarrik orduan, edozein arason aurrian geure baliabideen bitartez atara behar izan du aurrera eta edozein arazo soluziono behar izan du bakarrik. Orduan, han egisa da jente ezaguna bageukala, nire primua eta oinatiko beste jente asko begondia eta eurak esku bat botateko betik presteu zen, baina oso aberasgarria izan da zentzu danetan bai. Bereziki aukera mundutzue disfrutatzeko, ez? Esan gure dut, ze etzan lasterketa bat, etzan prueba bat, klasika bat izango bazan moduan, ez? Hori da, azkenean gauz ohituta hemen txapelketetara edo oso lotuta egotera, eta hau izan da gehiago abentura bat edo esperientzia bat moduan, orduan, disfrutaitera fangara, bai. Nik zure abenturan berri Instagram bitez jakin eben, eta bideoak ikusita, niri segituan Paris-Dakar etorri zaten burura. Bai, azkenian han desiertoko Merzugako parajiak eta dia oso antzerakoak, ez? Eta ibiligaren zonak eta asfaltua eta danazian Dakarreko itxurakoak. Balitxo dotzue, han zuri behintzat Marrokozen bizi izandakoak gero ja lurgaineko temporadarako, eta ez dako zer ikusi. Bai, azkenian kilometro pila bat izan dira eta kilometro bakoitzean ikasi du pila bat, naiztan nik onduziten egon eta aurten denboralditxako piloto moduan inbiar izan duten, ingo duten, azkenean zenbat eta kilometro gehiago kotxe barruan da esperientzia bat gehiago eta betik ikasten da bai. Eta zergatik erabaki duzu aurten, piloto lanak alde batera jare eta kopiloto izatea aurten? Aurten piloto hori Marrokoseko hau neukan helburu printzipal moduan, eta zeladan kirol bat oso ekonomikoki nahiko garestixa eta denbora asko bihar dauena, bizitzan apur bat beste aukera batzuk eta disfrutaileko aukeria dakoten ez bebaiko piloto moduan, apur bat aldaketa txiki bat. Bai, olako elkarrizketak indotzagunean beste emakume kopilotu batzuei, azkena alaitz urkiolak inon ginean ez, betiko galderia. Gero eta emakume gehiago bai, motor munduan, baina gehienak kopilotu lanetan. Bai, azkenean da kirol bat lan asko, logistika lan asko eskaketan dauena atzetik, ez dela bakarrik gidatzia kotxia. Remolkia bihar dozu karreratara kotxia eruateko, kotxia prestatu inbiozu, mekanikoa mentebe jakin inbiozu minimo batzu kotxia prestatu alizateko. Lan asko dako. Orduan betik errexaua izaten da kopiloto moduan Astia. Bai. Zure etxera gara, eta nidak itenez, zure etxian, gurasoen artean bezet, motor mundua sekula ez da izan oso lan. Esan gure dut, nundi datorkizu zuri, gasolina artean egoteko, nahi eta biharra omaider. Haman familia aldetik batez bedator altu betarrak. Bai, gaztetatik ziklismoan eta gero jalau errudetara pasaiten gara, lau primo ibili izan gara rally munduan eta afizio hori beti dau, gasolina artean motorra espaldimada kotxia, beti hor gabitz bai. Maider be, txirrindulari izan dakoa da? Bai, hori da. Zer horitzapeen, atzera begiratuta Maider? Ondo, ez dakit. Juveniak arte ibili nintzen ziklismoan eta oso epoka politak izan zian. Ez dakit, egisa da emakumezkoan figuria zeuela garai hartan horren beste, eta gehiago izan zala gizonezkoekin batera entrenau eta karrerak inbiar izan hori, baina oso rekuerdo politak dakot. Oin beste momentu baten gauz, ez? Ziklismoan. Ja, txatarraz, ride inja, egongo dia, holako beste mila, besteren bat hor, fitxauta, gorriz markauta, begiz jota, urte betetzeko beste opari bat, opari berezi moduan, Maider?
baliteke beste urtebetetzo pari bat ikia datorren urtera begira, ze inskripzioak olako karreratarako urtebete lehenago zabalketan dira, beraz datorren urtera begira baliteke piloto edo kopiloto seguru zerbait ingotela, o Chatarras Ride edo beste estiloko karreran bat seguru Marrokosera fango garela berriz. Ikusten dut mundu honetan be, isa urtebete lehenautik, ez? Ez da bakarrik kontzertu baterako sarreri erosi duzula isa 2 urte lehenau, hemen be bai. Bai, azkenian organizazioa kriston lana dako eta aurratzetik kriston lana dau. Bai, eta urtebete lehenau ja inskribzioa egin behar izaten da bai. Bueno, gu aurtengoakin geratzen gara eta horregatik etorri gara zuregana. Segi egurrian. Bai. Eta egongo gara dia eskerrik asko Maider. Eskerrik asko zuei.